Deserriko kantak sortu ditu Einaute Elorrietak. Deserria eslekua da. Han izanik hemen, edo hemen izanik han izatea. Batzu sorlekutik urri hiltzen dira derrigo. Bai, sentitu naiz deserrian. Sentitu dut bakardadea, sentitu dut. Ohituta nagoelako taldean lan egiten. Ni ez naiz zigorretan hilko, aretzan eroriko naiz. Bakarkako ibilbideari ekin dio Ken Zazpiko abeslariak deserriaren esanahi anitzen inguruko disko monografikoaz. Lenguzu eta lagunen gutunez ez da giri. Nik inoiz egin dudan lanik literariona, behar bada diskoa konposatzeko garaian eta batez ere letratan oinarritu naizelako, eta letrari tiraka osatu ditudalago kantuak, norberaren gorputzetik exiliatuak ere badira. Etxerako bidea ahaztu dutenak, itzuliarren bueltatu ez direnak, bidea aberri bihurtu dutenak. Eta gu gabe. Mario Benedetti, Joseba Sarrionaindia, Arkaitz Kano, Gabriel Aresti, Joan Oliver eta Bernardo Atxaga idazleen testuetan bilatu eta aurkitu du deserria gernikarrak. Gure aitaren etxeak. Joseba Sarrionaindiaren hitzak dituen geografia kantuaz aurkeztu du 10 abestiz osatu duen bilduma. Ni ez naiz zigorretan hilko, aretzan eroriko naiz. Bai interesatzen zitzaizkidan nolabait ere ni behintzat bere soinua entzuteko gain nintzen olerkiak. Selban obiratuko naute, lenguzu eta lagunen gutunez ez da giri. Gune izena da, pixkat olerkia musikan bitartez indartzera, edo letra hori nolabait ere nire galbaetik pasa eta nire modura mezu hori esatera, ez? Eta izan da aldi berean niretzako oso prozesu intimoa. Einaute Elorrieta pertsonalena azaleratu du Elkar argitaletxeak plazaratutako Deserriko kantak diskoak. Behar bada bai, sentitu dudala, ez dakit, zozer nire kabuz egiteko, ez dakit, beharra edo gogoa edo ilusioa ere bai. Ilargi beteko gau baten, isili gindoa zen. Getari datorren nintzen bizitzera, beraz, hemen Getari nago, ni Gernikarra naiz, deserri hautatu batean sentitzen nintzen. Gero nire betiko taldea, nire etxeak Zazpi da, eta bizkat hortik ere deserriratua bezala, hautazko deserri bat izan, eta ez dakit hor, aldagai batzuk batu ziren eta sentitu nun. Norbere baitako kartografietan bidaiatzera gomidatzen zaitut. Gogo eta eraginez norbere aberriaz eta atzerriaz. Ruben Caballeroren gitarra eta mandolina, Txus Aranbururen teklatua eta Asier Oleagaren eta Igor Telletxearen bateria eta perkusioa gehitu dizkie bakardadean sortutako abestiei. Nik uste dut sortze prozesu hortan topo egiten duzula zure zalantzekin, zure bildurrekin, barrua mugitzen zaizu. Eta bai, gogorra izan da momentu batzutan, baina aldi berean ez dakit, niretzako oso prozesu interesantea izan dela iruditzen zait. Tarri bat hain txikia ezen, amets bakarrean sartzen. Diskoa kalean dela, zuzeneko aurkezpenetan murgildu da orain Einaute Elorrieta. Diskoa bezain kontzertu intimoan izango dira Deserriko kantak ostiralean Bermeoko kafe antzokian.